Arratsalde on guztioi, eta ongi etorri Urretxu eta Zumarragako udalek antolatutako mintzodromora. Aurten, Euskararen eguna ere badenez, hemen Euskadi plazan egina izan dugu, batetik ikusgarritasuna emateko eta bestetik osasun egoera tarteko kanpoan egiteko. Bai. Pixkaten ere esatezen modun, aurten osasun egoera desberdina da. Osasun egoera markatzen du pixkat ekitaldi nundin orako beti, ez da? Eta oraingoan, COVID-ak ezartzen dizkigun neurri horiei jarraiki, erabaki dugu hemen plazan itea, mahaietan eserita egotea, beste batzutan bakizu, mailiz mahai aldatzen zuten ginela, kafetxoare izatezan, pasta batzukin, oraingotan eta COVID-a dela eta ez dugu aukerarik izango maiez aldatzeko, ez da kafetxorik edo mukadutxorik hartzeko ere. Baina, beti esaten dugun, mintzodromo azkenen aitzakia bada, ez? Danok elkartzeko, hitz egiteko eta elkarrekin egoteko aukera polit bat izateko, eta horre bertan jarraitzen du. Kafe gabe, moitu gabe, baina, elkarrekin egoteko aukera izango dugu, jende berria ezagutzeko aukera ere baduan, eta, berezia izan arren, gure apustua izan da, mantentzea eta ohitura horrekin, jarraitzea. Ea datorren urten, hobe daiteko aukera edo da. Hori da, horregatik berriro ere eskerrak eman nahi dizkizuegu mintzodromo honetan parte hartzeagatik, eta gaurko egunaz gain, urte osoan zehar, jarraitu dezazuen opa dizuegu. Eskerrik asko. Gehienak uste dut ezagutzen duzuela mintzodromoa, baina hasi aurretik galderatxo bat egingo dizuet. Aldakizu zenbagarrena dan aurtengoa. Jaso behatza, norbaitek. 5. Gehiago. 10 garrena. 2011an hasi ginen honekin, eta iaz kale egin ondoren, aurtengoa 10 garrena izango da. Pixka berezia, ostira da txaldea, normalean larun batean egin izan dugu, baina, hemen jente desente bildukea, eta, hortxe duzkatze, gaurko gaiak. Batzuk komplikatu xamarrak, baina, segurazko izketarako balioko dutenak. Telebista, dilema etikoak eta galdera lotxagabeak. Horiek dira gaurko gaiak, eta ordu beten, hementxe dituko gea. Izketa, eta animo, zuena baitza. Baina, nefriz, listo, etxen, berezia zeindarra, marrako laseire dela,
barkatu, sustoa. Nahi badezuek agiz ere aldatu ezakezue, edo jarraitu ere bai, denbora pasadelako. Barkatu desegosko. Eta horri buruz zaire, itzeiten? Oso ondo. Eta aurten zer da, lehenengo aldia zatu zenala, etorri zea gehiagotan ere, Lehenengo aldia Txalo bat behar eman beharko diogu. Hori da. Zerriken urten burua konturatu da, gure hizkuntza guk erabili behar dugula eta guk itzein behar dugula. Ez, eozeinek, zaizik guk. Hori da, guk Gurea da eta guk zaindu behar dugu hau. Bai. Gero nirekin egiten da, gehiago, baina matxe, geixa, gola, Golitza, Hola, xixin, bale. Gaina hori dena rapatzen. Eta bak... Aurten, hamargarren mintzodromoa dugu, ikusten duzuen bezala, gaur toki berezia, eta ja ordu erdi badaramagu, eta ematen du jendea gustora daula. Gaurko gaiak dira telebista, galdera lotsagabeak eta dilema etikoak. Eta badirudi jendea oso gustora daula, eta ja hirugarren gaiari helduko diogu laster. Gaur abenduaren 3 euskararen eguna, Urrutxe Zumarragako mintzodromoa, Zumarragako Euskadi plazan. Hauxe gaina kokatzen da azkenengo 2 aste hauetan, aurrean heldu okeldu, 2 aste hauetan ibiligia 0-12 bitarteko aurren guraso eta zaintzaileen euskara aktibatu nahian. Eta hori dela eta parketan jolasak egin ditugu, bertso saio ibiltarik ere bai, kontzertutxo aurreko asteen labeagan inunekin, eta mintzodromoa da, azkenengo ekintza euskararen egunarekin badatorrena. Aurten ere, pentsa, pandemia eta neurriak neurri, ez kafetxorik, ez pastarik, ez mugitzeko aukerarik, COVID tarteko ere erabaki zen aurrera egitea. Herri batzarrean, aurrean heldu guztionekin. Eta gaur mintzodromoa. Gaur ere dira 40 lagun elkartu dira eta eskerrak ematekoa da, ezta? Honek adierazten du, zerbait badagoela, gogoa badagoela, traba, zailtasun, elkartzeko, euskeraz eta artetxo bat eskintzeko herri hauetan. Hori horrela, aurten ere bueltatxo batzuk eman dizkiogu, eta horren urteari begira ere, bueltatxo bat gehiago eman nahi diogu, irismen gehiago eukitzeko, jende berriaren gana ere heltzeko, gonbidapen hau, ordu betetxo batez elkartu, eta gaitxo batzuen inguruan, aitzakitxo azken finen, euskara zaitzeko. Hemendik, eskerrik asko guztioi, eta gaurko euskararen eguna gaurkoa da, baina biharretzika etzidamu ere, jarrai dezala euskaraz bizitzen jendea. Eskerrik asko! Eguraldekin, kondizioekin,
Ez kafeik, ez pastatxoik, ez tortillek, ez ezer. Ezin moitu ere. Eta hala elkartzea, ez da gutxi, Fonde izora eta eskerrik asko. Luzea.